txapelketieri begire jartzen garenean, behin gauzak ondo joan direnean edo ez, hausnarketa asko egin aldia edo balorazioak aldia egin, baina nik momentu honetan, bueno, ez dakit, ez naz pareu hainbeste denbora txapelketan zarra induan begire, hori egin aurretik zorionez, eta horraz bai bana oso eskartute dela saioak sartzen hasi atezela, eta bueno, lehen beznaz plazak itxi eukidu zen bertzolari bat, nahiko konforme gonaz lehen dugu zen plazako puruagaz, baina egize da, bueno, igarten dudala haunditzen dariela, eta uste dut, txarpelak baina balizio gehiago diko dela nire bizitzan horrek. Gortian egize da, txapelketan, ez nabezela jarri oso helburu tangibliek edo, bai finalera zailkatu nahi nebala, eta hori bazan lehenengo mugarri edo ez. Baina beste urte batzutan bai upio dela, hauen biot eta beste hauen biot, eta ez dakizar da aurten, justo semifinalak baino 3 aste harina hau opero bebiar izaztien polibo batetik, eta simaz txorra bat zan, baina foku ez tekuzula totalmente horretan jarritxe, eta bueno, bertso eskolatan be ibili gara, entrenetan ibili gara, obviamente, baina ez beste urtietako seriotasune bai, baina ez dakizuna, esan beste urtietan beti egun bardine, ordue ez dakizea, oso metodiko, eta urtean ibili gara, ordue jarteko be, ezin geratu, igual zarrak egiagoa zen zinalo egizemo da, eta igual ardura egiagoa zen bizi da la gentie, baina bai, edo nintzen txapelketara, apur bat toperu nintzela, txapelketiaz. Baina egizea, Liberian txapelketien aurreko bai bertso eskolatan, da batez plazan, eroso sentitzen nintzela kantuen, eta inosko ondoen sentitzen nintzela, nik verbalizetaraino gero batzutan esaten, ez zutako esan dut, ez? Baina bai, komodo sentitzen nintzen, eta txapelketetan uste dut importanti dela lehenengo pausua, ez? Eta lehenengo final erdixea badinon hain ondo joan zan niretzat, hasi eta maitzu dana ideiak etorte jatezen, esatena esen gauzak esan nahinea zen moduer, ez bertzo dametan, baina bai. Eta orduan barrek emozien konfiantza bat, bastakit errubedie bera garrik aurrerantza eroateko. Urduritasmo baino emozioa sentidunean gehiago. Urduritasun puntu askotan etorten da ondoin gure horretatik edo presiño horretatik, ez? Ez dakit, jabazan 3. finala bebai, nora noan jakin deigo nintzen holtzara, eta hori bai, tengo txapelketan horrekotan igual ez nahi beste, eta dala nire gorputzeri nervioso egoten iztie aurreko egunetan. Eta ingurtien desente sufridu eta aurreko egunetan, egun osoan ziar igual nervioso egon da, igarri tripak hori moiute duzela, eta lobe ezin ganunaz loein. Eta aurreko txapelketetan arrebez, baina, ez dakit, izango da igual nervioa momentu ematen basegi diela, eta igual aurretik basetan mazoz igual ero bitxitsua betortzen dira holtzan edo, baina, bai. Ni leheznaz kapaz ondo deskribatzeko buruzburukoa zei izen esan, entzun bihar izen dutez barriro buruzburuko, onintzaz buruzburu egindako ariketak barriro, egiz esaten batzut, nintzen akoratan sekantene gamez. Elan, zurrumbilo bate jazten, ordura arte nekon patxada guztiz airitatik joan zen, eta ez dakit, nintzen ni guztiz ni bat, saioan ziar presente egon nintzen la kasillan, denbora guztien gaizen zutenan, eta gaizen ez dakit bigarren multi edo ez esan gure neoan eta ikusten neoan, eta buruz buru ez dakit bukara ataztu jaten, hori impensablia dela, holako eszenario baten, baina ez dakit, emozioen nintzen hain beste, igual ikusten arazen danak ondo kantuen, eta ni kontzienten nintzen ni ondo nabilela, baina bestieko bai. Orduen, ez nahen arren ikusten ni buruzburu homo nintzenik. Eta orduen, entre emozioa eta posa, eta gero nintza da zala, eta ja, dana mezkletan doa, eta emozioan trentziek, hori. Antxe, alzar modu. Urte bete da
lagunok, juerga asmoz gengozala, barratik neure begiak, zuregan neuko zala. Nigana hurbildu zinen, esanez bazatoz ala. Eta nik bai hitz totelez, bota neutzun diosala. Ordutik gurutzatu dot, sarri zure txeko zala, ta elkar itxatxi gara, nola leioei kresala. Gaur onena zara esanez, lastandu deustazua zala, guzurra dala jakinda, ta egia balitz bezala. Ja, buruz-buru egotie pasan ja nahiko arrazoi emozioen eta egoteko eta posik egoteko, baina gero buruz-buruko hori anintzala itxi azkenien, esan dute beste elkarrizketaren ematen baina erdi famili bagara, gura bumak aiztak zian, baina ez horregaiti bakarrik, dekotzaten miresmena gaitik, eta guretzako eskualdien izendan leukideuen, eta bekon, referentzialtasune baitik, eta aurten bereziki, bizisek eroan baitu, gure jaioterriz datik urruntxu hau bizitzela, eta orduen, bertso eskola asko induz batera, eta, basan ordu asko batera baseu izenan azkenengo gindi edo, ez? Guretzako, hor momentu ni behintzat ez nintzen eskualde baten ordezkari, edo golan ez nintzen sentitut, ni nintzen aitor, eta suposaz dut onintza sala. Baina gero egin amaitzen da nien, Lilibertzokoan eta bertso eskolako jendien, eta han urten nien lakasiari inguruko jendiek eta post partekatu hori esatezun ezke bi eroan doguz da bizik sartu die eta hori gartezan. Eta bi ustu behagoi dagoela, ez? Eta eskualdeko txapeldetan egin duguz buruko pare bat, okarrezpan hau, edo bat igual, ez da git, gana seguro. Txapelgetan ligia. Eta, dimensioak aldatute, zan idatziniko gidei bat segi dutien mola. Alde emozionaletik, niretzako kristona izen salua nintza zeitziek, baina alde profesionalari begide, mesede baino kalte gehiago biztela momentu horretan, larri emozionen nintzelako, eta ez nintzelako hori temple edo patxada hori eusteko kapasa izen, ez? Gero alde berien egizea, bera askanteune bala, eta bera gustora kantetan dudala bebai, orduen eneuki kamiziko, Zendian reakzioa eta gero konturatu nintzen puntu berdizala. Ez da ohikoa izeten, baina ez honintzatan nien hartien bakarrik, Zaikapena hartzen baldin bada, baduz beste 6 bertzolari edo 10 punturen barruen, esan nahi dut, apur bat zientzietarako garenok eta matematiki erita behitzen detzagunok, 1.163 puntutan, puntu erdiko aldiek, onesan nintzaten irardian, absurdua da hori konparazioa, baina eske besti ekazbe, bine igual antziz hartuko, baina 600 da piku puntu usto diela, edo azte izan apuntu dien bestia, zazpiron da piku. Balduna zoini. Bueno, ez da importan. Besti epe dinot, hainbesteko puntu jokoan egon, eta 10 punturen barroan egotie bertzolari danak, horrek erakusten duzelako final horekatxu izan zen, eta gentien gozamenien ikustezan zelako final ona izeten zebilen, ez? Orduen, niretzako final horrek biseko kiba zen, izan zen final ona, eta parte gainera final horekatxue.
Eta bereziki ilusioa itxezte, guzti darako bai gogoratuko dela hori ez, final on bat izen zala, bi eskualdeko onginela, puntu erdi gaitxi bakarrik emon zala txapela, eta ilusioa itxezte txapelketa horretako txapeldune izetiok. Behin txapela irabazite, enoen ekigo askorik puntu erdi hori nundaben ikusteko, bada ez bada. Baina aurrekoan, lagun batek tauli erakutzizten holan, da zazte mitu hemen atzetik joan zara, hemen aurretik, eta holan txikin zan, buruz burure heldu nintzen pentsetan dut 3 edo 4 puntu aurretik, buruz buruko nire laprasteko horregaz tartien bederak 9 puntu terdi atazte zen, orduen bera 9 puntu terdi aurretik dauela, gero nik bakarkakoan berari 10 eta hor txegon zan puntu erdize. Orduen bada, baina, azkenengo puntu erdizi eta lehenengo atanak atabidie, orduen ez dakit merezi duen esatik. Horra atazen duen, atara neban, bai, 8 handizen behatako berak eta nik, eta puntuek bardin balizio dabe, zike. Badeko sentsazioa gaizek ahalbidetu zeuztien beste kantetako kapasi zen nintzela, eta horregaz bai banauela posik. Gero egizea, bertsolariok txapelketatara joaten garela, txapelketatara eta plazara bai, joaten garela gure iruditeri oso bategaz eta dekogu polako goze bat gauza desberdin askori buruz kantetakoa eta txapelketiek danak kanteti ez dugu albidetzen, baina hori badakigu aldez aurretik bai. Txapelketan ez dienak urten saiatuko gara plazan ataten. Txapela irabaztiek bakarrik gozatzen txapela etaz inongo zentzurik ezteko, da gitxia esan nuke gure munduen, bertso munduen, oso mundu familiarra edo sarea handiko mundu badala, eta nik txapela ganien eukina ganien ondino ez nintzen oso konstiente txapeldupen nintzela, baina gero Bilbon afaldu genuen Lili Bertzokoak, metroan sartu ginen Aldezarrega joateko, eta eskin juen bota metrotik, baina arrazoiek egon zin botateko, zagatutz baten joan ziren danak, imaginen bezu ez. Eta ni orduntxea zen nintzen konturatzen zehozar handize pasezala, zepen hemenetan genuinoke ikustena ezen, nire lagunek posik, celebretan, naiz eta eurek ezien goltza ganien egon, baina bai, danok sentitzen duen txapel hori danon nazala, eta hori txapela etxiera erotia, baina bastante politxo, da. Egize da, nien nintzela hasi bertso eskolan ibilbide edo autopista horretan, Ibai Amiategi eta bizok hasi ginen, oso modu inosoan edo ez dakizelan esan, beren amuman etxera joan, da guztu biteakun bertsoa, bertso sali eginen, Gerniken eta inguruen antolatzen saioatara joaten ginen ikusten, eta hasi ginen, ez dakizan, apur bat errepikapen, edo jentiek eitzen bana ikusi eta hori imite gurien edo gu pentsetan gendun bertzotan egiten gendule, entzumik ez hori noin, kantetan genduzenak, da igual momentu horretan bai baginela ingenuak eta igual hor, enazak horretan, baina igual hor amestuko gendun txapele madira gaztiegaz, gero zorizionez formie emoteko Lili bertzo topeu gendun, Ibai ni baino harintxo betorri izan, da gero atrebidu nintzen ni, eta bai sartu ginela ganora gehitxu hau eta entendimendu gehitxu hau dekon esparru baten. Naiz eta konsideretan doa nahiko autodidaktak izen garela edo elkar didaktak edo ez dakizelan esaten da, baina bai, Ibaiek eta bizoke bidi eskutik emonda egin dugule, zarantzarik barik Lili bertzori eskerbe bai. Eta hortxe gauz posposik ondino Lili bertzo barruan.
Nire entrenamendu lagun asko deko guz, horretako bat da Ibai bebai. Ibai egaz egitea da, 2 urtetatik eskolan batera egon gara, eta orduen ezagutzen garela begiradigaz bakarrik badakigule. Baina gero, entrenetako modu nahiko antzekoak deko guzela, bizok kiroletik etorri gara sormenan mundura esango dugu, eta, sormenan munduen badauz bohemio dienak eta apur bat tranquila hartzen da benak, eta gu bagara entrenamentuek pim-pam egitekoak, gero eskontzen dugu, batak eta bestiek, eta danak batera egiten dugu, baina, entrenetan dugu kantetan. Kanteu, eta aldala gero eta beto. Nik uste bertso eskolie bera, guretzako bertso eskoli izetez aparte laguntalde bat bebadala, txarto gauzen momentuetan alkarri idazteko eta geratu eta putzu zikinetatik urtetakoa. Da gero aldi berien badala eskualderako biharra hondize egiten daben laguntalde bat, euskeri bultzatzen dauena doan leku guztizietan, bertsoaren presentzize gero eta hundizagoa eta kalidadezko haua izeteko bihar asko egiten duena. Eta pentsetan dute badala gauza bat zaindu bihar dana, bai bolondrez geuk zein bertsozaliek dienak eta eskualdien dauzen bertsozaliek, eta bai eskualdeko erakunde publikoak bai. Euren erantzukizune da olako elkartiek bizirik egotie eta bizi nahi isetie bai. Ze batzutan bolondrez ibiltzen garenian alde batetik bestera joaten eta dana bolondrez itxiep esfortzu handizu suposatzen du eta kantzeu egiten du. Eta batzutan esala txartu egongo erakundien partetik edo udalan partetik igual iniziatibi eurek eukitzi ez. Nahi dugu bertso saio bat antolatu eta konteko guonekin eta berzelan egiten dan da ez egon behar izetiegu ate danak joten. Eta udalan ekarpena udaleko armarriz ipintxe izeti ez. Baina, bardin bezai duko. Eta nik uste hori badala bertsoak zorionez dekon gauza bat, dala belaunaldi arteko harreman horrek modu natural baten sustatzen dauzela. Eta hori, horrek egiten dugu bai, jentiek jakitxie lilibertso hor dauela. Guztetan bai atzu badakizu nora jo biozun, badeko zu ezagunen bat, edo bat baino gehiago, zubilanak egin alda bezena, eta hori azkenian datozen antzako posgarri dela. Zaindu eta errestu egiten dugu bai, ez? Gu sartu ginenian, Onintza eta Ander Elortegi eta Juri eta beste hainbeste egote ziren, eta guke areri begire gauza asko ikasi gendu zen, gero elkarreri begire bai, beste batzuk gure atzetik guri begire helduko die, eta holan txiki zen bida. Lehenengo eskertzak gaur lilitegira, ta jauzi nazenean deuztenei tira. Baina emon daiegun iraultzei segida, behingoz sortzeko mundu bat danon neurrira. Hori ez da lortuko egonda begira, ta soilik ametxak ez heltzeko utopira, ekiteko unea hau da largi da. Biharrak marrazteko gaurrak behar dira. Biharrak marrazteko gaurrak behar dira. Bardine egiteko.
esango notzon bidiegaz gozatzeko, nik ez dut helburutzat txapela eduki momentu baten bez, eta heldu jatezen plaza danetara ilusio handizenagaz joanaz, eta hori esango notzon, datorrena eusteko, gozie mantentzeko, eta jazta, ondo pasetako. Niretzako hobi bada, guztetate pila bat, uste dut nik bertsoari emotetzatena, baina gehiago emoteztela bertsoak niri, emoteztelako aukera bat pentsetako, inguruari begiratzeko beste modu bat, baina aldi berien sormena garatzeko aukera bat, sormen horregaz gauza ez dakit, banalak egiteko aukeri bai, simplemente ondo pasetakoa, edo nire hausnarketa danak sormen bidez adieraztekoa, ez dakit, nik ez dut ulertzen momentu honetan ni bat bertzora lotute ez dauena. Esango neuke nik berbak ez lehenbe jokatzen ebala, beti guztu bizeinatez berba jokoak eta bertsosalie lehenbe izenaz, nahiz da bertzotan ez nahi den, ez idatzi ez ezer, baina hizkuntzien jolas hori beti guztu bizeinate eta beti egonda presente, gero egizea fizikari zena zela eta nire jardune esango gortik doala. Baina, jo neuria matematikari da eta doktoria gainera, edo zelako matematikari ze, eta antxe da, eta beste inbeste adibide monaldienak ez. Nik uste dut bertzotan danontzako leku dago da. Izango da nire bigarren Euskal Herriko txapelketia, aurrekoan final erdizetara sailkatu nintzen, eta izen zen esperientzi poli bat, Donosti nabeztu neban kanporaketia, gero Donibane garazin, eta Euskal Herriko txapelketia badeko bere xarma hori, emotetzule aukerie zure konfor eremuetatik urruntxu joan biherri izetekoa, eta publiko anitzau baterik anteu biherri izetekoa bebai, eta badekot ilusio horreri heltzekoa bebai. Nik prestatuko dut oin arte moduen, alik eta ondoen. Inungo helburu, ez dakit, heldu ezin den helbururik edo lokurarik eta ez dotzat nire burueri ezarriko, ez doalako nahi pixu horregaz bizi ganera. Eta heltzen baldin badie, gozatuko dut ez. Da ez badie heltzen,